Pixkat goiz hasi garelakoan nago. Goizerokoaren lehenengo orduan gaude, goizeko 10:36 minutu ditugu, eta prest zuzenean irratian eta Twitch bidez. Sustatuko lagunak ere prest ditugu, Luistxo hortxe dugu. Ordenagailuaren beste aldean, egunon Luistxo? Egunon, bai, gaurkotasun teknologikoa euskeraz berriro kontatzeko prest. Hori da. Bueno, eta gaurkoan albiste gehiago ekarri dizkiguzu, Luistxo, Bai. eta nondikan hasiko gara gaurkoan? Bueno, atzo iragarri genuen, baina barkatu, eren egun inauguratu zen webgune bat. Mugakzubi.eus izeneko, utzi da zu sartzen, bueno. Partekatuko duzu edo kontatu? Espero dut. Entzulei gogoratu Twitch bidez. Espero dut, bueno, kudeak eta gauza batekin ikusiko dugu, baina, igual. Ontxe, banator. Despiste fase hau markatu iguzue. Hortxe. Ez gaude ondo ere gaur ere dakate alako estul moduko bat. Bueno, mugak zubi. Vale. Eta zer da hor zubi bat ikusten dugu bide batean, da auzolaneko ibilbidea, hola definitu dute, bere sortzaileek. Eta bere sortzaileek dira, Antzuolako udala eta Aierrako udala. Edo Antzuola eta Aierrako herriak ere esan ditzakegu. Eta zer da, orain mapa bat erakusten ari naiz, ibilbide bat Gipuzkoako herri hau, Antzuola, Nafarroa bereko iparraldean dagoen Aierrarekin lotzen duena. Bueno, bi herri hauek senidetuta daude, aspalditik, eta elkarrekin eta jarduerak eta hola antolatu izan dituzte, eta izen horrekin mugak zubi, tartean nazioarteko muga daukagu, baki Euskal Herria zatituta dagoela, ez? Eta, bueno, pues hortxe. Baina, orain, ibilbide bat sortu dute, oinezkoa, ez dago mendia nola markatuta eta seinalez eta hola jantzitatze hori egitea ere ezin du bategola mendia seinaleak eta hola jarri, baina dokumentatuta dago eta bide publiko eta errezetatik egin daitekeen ibilbide bat, bueno, etapa batzuetan horixe da deskribatu dutena hemen eta ikusten ari gara, hortxe bidea, etapa desberdinetan, bidea berdina da, handik ona hemendikara, baina etapa bakoitza dago bi norabidetan zertuta, eta adibidez Legazpitik Segurara nola irtetzen den norabidetako baten, hortxe agertzen zaigu mapa, daude gako batzuk, desnibela ere Legazpitik lehenbizik gora igo behar duzu, eta gero segurarutze jeitsi, eta tartean ze zailtasun daukan ere bai, zenbat denbora beharko litzateken oinez, jakingarri batzuk, argazki galeria bat, bidean ikusi daitezkeen kontuenak, eta mapa handitu ezkero ere ikusten da, uste dute hori da, zehatz nondikan pasatzen da, eta aparte, maparen ondoan, daude, GPS-arekin eta ibiltzen diran pixkat adituentzako, baina, instrukzio batzuk ere badaude, nola erabili gauza hauek, orduan jeisten duzu zuri mugikorrera edo GPS gailura dena delako zera hori, eta bueno, horrek laguntzen dizu bidea egiten. Eta beste gauzatxo bat ere webguneak baduena, sartzen bagara Ipar Euskal Herriko, hor pixkat argiago ikusten dalako kontu hau, etapa bat itxasutik Aierrara, itxasun Lapurdin eta Aierra. Eta mapan
Klik egin ezkero, bueno, ikusten da, ez dakit ikusten dan zeretik, egia esan, zehatz, Twitchetik, baina kartografia euskeraz erakusten da. Ah, bale. Hau da, ez dira Google Maps batzuk egola erderaz erakusten digutena bidea, baizik eta kartografia hau, bidea hau, eta Makea, Lekorne, Lekuine, Aierra bera ere euskeraz idatzita, puntu guztiak, bideko puntu guztiak euskeraz zehaztuta, eta bueno, eta orduan, ja moztu dut, ez? Webgune hau asteartean aurkeztu zuten, bi alkateek, eta uste dut, igande honetan badagoela irtera bat, ez dakit, egongo da kasoa onpuntatzeko modua Aierrako edo Antzolako udalera dituta, eta hain behar dute, azkenengo tarteetako baten bidea hola, kolektiboki pixkat inauguratzeko, mugak zubi izeneko ekimen hau. Eta, bueno, pues, seguratik bertatik ere pasatzen da, eta segura irratiko beste ikusteagatik esango dizut, ze herri, sustatu nere agertu zan, a ber, zidazu, herri zerrenda esango dugu, ingurukoak, ondikan pasatzen dan, Gipuzkoan, Amezketa, Ataun, Idiazabal, Segura, Zerain, Mutiloa, Legazpi, Antzuola, eta tartean dauden Auzune eta mendiparaje batzuetatik. 12 etapa, ibilbide osoa 204 kilometro dira, Turreko etapa luze bada. Bai, bueno, orain ez esan dugu, baina asmoa omen dago ere, mendiko bizikleta beste modu batzuetan ere bide gehigarri batzuk egiteko, eta antolatzaileak maparen 2 muturretan dauden Aierra eta Antzuola dira, baina omen dago interesa tarteko beste herri batzuetako eta segurako udalak uste dut azaldu duela interesa hain zuzen ere, bidearekin lotutako informazioa gehitu eta eta segura arrakera animatzeko, norabide baten edo bestean. Egiteko etapa hori. Bai, etapa horietan parte hartzeko. Eta hori ekimena da interesgarria, eta webgunea ere bai akaso. Bai, eta bueno, hementxe seguran ere, urrengo asten dalako ipatuko dugu. Hemen iparra egoa izaten da. Baita, eta urrengo asten da baita ere, hasi que behi da, batez ere aipamena egina ere. Iaz ere esan nizuen bidali informazioa, sustatu natela behar dugu. Bai, bidaliko dizugu. Anaitze, gero mozten dugunean, posta, komunikazio harina daukagu, eta bakizu txintxo postatuko garela. Eskerrik asko, Luistxo. Horixe, mugak zubi, martxoaren 25ean ere zuen webgunean kartela dago, irtera hori dagoela, mendi irtera hori. Ala. Eta webgunea, oso politia baita ere etapak ikusteko, eta ibilbide horiek egiteko, aukera. Eta informazio gehiago etorri daitekeela esan dugun bezala, bizikletaz edo beste modu batzuetan egiteko bide hori. Hori da. Bueno, hortikan hasi gara, bidaiatzen, bidaiatzeko gogokin, Luistxo, etapak eta planak eta... Bueno, bai, baliteke. Baina, bueno, oporren aurretik beste plantxo bat, azte esantuko oporren aurretik, eta da, egunean behin finala egongo dela, berriz ere, zuzeneko final bat, jokoa 4 urte bete ditu, orentxe, eta bere 11. denboraldia bukatzen da igande honetan, baina lehia ez da bukatzen. Denboraldi sariak eta hola eman izan ditugu aurrekoetan, bukatu izan denean ezera, baina hemen salbuespen bat jarri genuen, jokoa bukatzen da asteburu honetan, baina denboraldiak irauten du hurrengo asteburura arte. Eta, orduan, martxoaren 31an, ostirala da, baina, bueno, asteburua esate zaio horri, ez da? Bai. Arratsaldeko 6etan, eta Donostiako Mirangongo Parke Teknologikoan bilduko ditugu. Gonbidatuta egongo dira sailkatzen diren lehen egunak. Bueno, ez dugu aukera izango. Orduan, ez. Eta gero dago, bueno, toki gehiago ere badago, eta
eta nik entxufatuko zaitut, orduan ondo. Esperantza ez galduko orduan. Ez, interesa bazen dute, segura irratiak emateko, edo bestela pertsonalki ere parte hartzeko, gombiatu da zaude. Badaude, maietan eta hola jarriko ditugu. Bai, 2019an izan zen, azken hori gero pandemia etorri zen. Egunean behin sortu zen 2019an. Garatu genuen zuzeneko formatu bat, nun ez jokalari bakoitzak daukan sorta ezberdina, baizik eta danak elkarrekin egon ezkero, danak aldi berean jokatu zezaketen. Areto batean egin zen, 2019ko esango dut, abenduan, eta sustatun dagoen albistean ikusi daiteke orduko argazkiren batzuk, aurkezleak ikamonarriz dala, estradu batean eta jendean mailetan hola deustuko diskoteka batean bezala, edo Copacabana bezala, ez? Eta, bueno, pixkat ez da kafe areto bat, Miramongoa, baina bai ongo da estradu bat, eta mailak olakoak izango dira, aurkezlea ere berdina izango da, ikamonarriz, showman kalitate handiko pertsonaia ezaguna, hori badakigu, eta sari nagusiak, direla telebista handi bat, eta mugikorrak, eta esango dut, aurikularrak eta olako kontu batzuk ere bai bertan emango dira, eta bueno, pizkola bisa ere ongo da, eta merchandising txorakeri batut, katilu bat edo beste, jende guztiak eramango du. Zuk ere bai, esan dizut, gonbidatuta eta pase zuzena daukazula momentuz. Baina ez asko iraun, itxaron baietza esateko. Eta orduan, begiratu ezkero egunean behineko aplikazioan azalpenetan, asteko azalpenetan, edo sustatuko albiste honetan, izen ematea non dagoen hor dago. Ze esan dugu, momentuz, itxaron zerrendara dijoaz leunen artean ez daudenak. Ados. Izen eman behar da? Itxaron zerrendatara. Bai, izen eman ezkero. Joko aukita, klaro, ez da, telefono eman behar duzu, eta segero aktibatu behar dira, bla, lako. Markatu, kontu tekniko batzu daude, baina, espero dugu, beteko dala, lehen egunen artean danak ere ez dira gerturatuko Donostiara, eta orduan, kanpoko gonbidatuak eta giro honeako uste dut lagun sorta polita bilduko dela, espazioa badago momentuz, eta laxe. Festarako, giro aparta seguro, martxoaren 31an esan bezala, itxaropen zerrenda hori martxan dago, jada izena. Bai, eta datorren astean jente guztiak jasoko du abisua, zatoz, justu bete da zurea baino lehenago, eta, holako kontu batzuk. Baina, prentxarako beti dago toki bat ekstra. Edabide kazatarietzat, jakina. Eta, esan, nik uste ziztu bizian pasatzen direla denboraldiak egunean. Hori adinaren kontua da. Zuria ziztu bizian pasatzen bazazkizu denboraldiak eta urtaroak, zesango dizut nik. Hori gomendioa edo hori aipatuz diaten, geroz eta adin gehiago izan, geroz eta azkarrago pasatzen dela denbora, eta egunak, eta dana. Nire esperientziatik hori baiestatzen dizut. Ados. Eta ez da albiste bakarra, bai, beste bat ere jarri. Aipatzeko beste bat ere jarri dugu aste honetan publikatutakoa. Bai. Eta dira, esango dut, eta deskribatuko dut, eta erakutsiko ditugu gauzatxo batzuk. 3 helbide labur, Googleek gutaz dakiena kontrolatzeko. Hola titulatu dugu, eta literalki hola da. Eta 3 helbide labur horiek esango ditugu, zen laburtzaile euskaldunaren bidez laburtu ditugu, eta dira, labur.eus/gutaz bat, gutaz bi, eta gutaz 3. Labur.eus/gutaz 3. Ezkenengo hori. Ahaztu zaionari ere, sustatuko artikulu horretan, lehenengoa ez dago zerrendan, baina hilaran hor dago. Eta sartuko gara gutaz bat horretan, eta erakutsiko izuet Googleek zer dakien nitaz.
Kontrolatuta daukat, ez dut sekretu gehiago erakusten, eta horregatik. Ez dakizuk aproba egituzun, Bai, anaitze. probatu ditut, bai. Eta... Bi desaktibatuta, guztaz bi eta gutaz 3 agertzen den hori desaktibatuta daude. Vale, bapa kokapenarena desaktibatuta daukazu. Pues Bai. zertara iritsiko da, niri iruditzen zait oso invasiboa dela, hori, Bai. Nei gertatu zitzaiten, hau entzulei kontatuko digu, mobil berria hartu nuenean, dana aktibatuta zegoen. Bai. Eta astea bukatzen zenean, bidaltzen ziten olako mezu bat Googleek, esanez, aste guztian nundikan ibili naizen. Bai. Eta zein ordutan, eta olako laburpen bat bidaltzen ziten aste bukaeran. Bueno, noa gutaz bat klikatzera, bide hau, eta konpartituko dut zuekin. Segundutxo bat. Baizte, Google bakarrik ez, beste hainbat aplikaziok ere, baimena eman bar da, ere, erabiltzeko, edo, bueno, hori... Hori. Eta hemen ikusten dudana, da, lehenengo elbide honetan da, informazio publizitarioa, hau da, Google iragarki enpresa bada, eta gutaz informatzen duena, eta orduan, zeren arabera, agertu zaizkit niri jente nagusiaren iragarkiak, profil hori daukadelako, generoa gizonezkoa, adina asmatu du, berak ez nik esan dio dalako, eta hizkuntza, 3 hizkuntza dakizki dela, ez dakit, ez du beti asmatzen, euskara, espainol eta ingles, bueno, pixkat hoiekin ibiltzen daiz. Baina lankideekin eta konprobatu dut, eta gure hemengo lankide bulego honetako pare bat emakumezko informatikariri gizonezko direla esaten die. Pentsa, estereotipoak ingeniari bat ezin dela emakume izan, edo bilatzen baldin badu eta ibiltzen baldin bada gauza teknologikoetan ez dela... Esango dugu gizonezko kontua. Bueno, Googleen arazoa. Kontua da, zuk ere, harremanak ezkondutan nagoela, hezkuntzaz buruz ez daki, enpresen tamaina ez daki, etxe jabean, gauza batzuk zuk ere modulatu ditzakezu. Hau da, total da iragarkiak agertzeko, orduan, edo, nahi baduzu zure adina zuzendu, edo gauza pertsona gaztea goptaz pasatu, edo benetako zure adina espadu asmatu, edo nalakoa, hizkuntzen jakintzan ere inguruan ikusi ditut, eta oso datu arraroak, ez? Orduan, ze jarduera, ze interes dauzkazun, eta olako doiketa batzuk daude hemen. Ikusi ezkero beste kontrol bat, labur.eus/gutaz bi delakoa, hemen ere nire parametroen sartuko gara, eta, bueno, horrela daukat, sareko eta aplikazioetako jarduerak desaktibatuta dauzkat. Hau da, ez du jarraitzen nik zer bilatzen dudan Googleek. Kokapen historia ere maparena, horretara iritsiko gara laster, hori ere desaktibatuta daukat, baina YouTuberen historia, bueno, pues hortxe ikusi nuen aktibatuta daukala, eta, erakusgarri hauetarako ere gaizki ez dako horkit, ez dut gauza oso okerrik ikusten gu YouTubeen, eta orduan ikusten da, hemen zer hona izen ikusten, eta bazkenengo ikusi ditudanak dira trailer batzuk. Pelikula trailerrak. Pelikula trailerra, ber, ze datorren 2023 honetan, eta trailer gehiago, pantomima full zerbait ere ikusi nun, John Wick ikusteko daukat, Tamames eta Pedro Ballín, bueno, bilaketa batzuk ere egin ditudula komentarista batera, bueno, orduan hau gordetzen du Googleek, eta horren arabera gomendio gehiago ematen dizkit, segurazko iragarkien informazioa ere gusto hauekin ere lotutango da, eta kaso zine iragarkiak eta etorreko zaizkit, eta hemen dagoen beste kontu bat da, maparen kokapenarena. Bueno, sartuko naiz, eta ikusiko dugu, nik ez daukatela. Aktibatuta, baina zuk eukitzen duen. Bai. Eta askotan esaten duela, zergatik zerbait inguruan bilatzen dut, eta ondoren publizitatea agertzen da, honegatik da. Bai. Eta sartu naiz, eta kudeatu historia izeneko gauza bat daukat, eta hemen agertzen, klikatzen baldin badut,
nire mapamundi bat agertzen da, euskeraz. Hau guztia, irratirako, esan dezagun, Bai, Twitchetik hori ikusi da, da, baina bai, guztia euskarazko konfigurazioan dago, eta ondo jarrita, bai. Eta, bueno, saltatzen dut, eta mapa utxik dago. Bueno, nahi zinun mugitu, ez duela nire zea jarraitu. Hori da. Baina, ikusiko dugu, erakutsiko dizuet, utzi dazue, momentutxo bat, momentu bat, barka, hemen dago. Gero, hau ordenagailutik, nik ere ordenagailuan probatu dut, gero mugikorran agian beste informazio bat dago. Lotuta dago, Ados. Normalean mugikorra Android baldin bada Google kontuarekin lotuta dago, eta ari gara bi jarraipenen eta. Erakusten nahi naiz mapa, ezta? Bai. Eta hau da, Puntutxo gorriak agertzen dira. aurkitu dudan lagun batek, ikusi esan, galdetu nion, eta zu nola daukazu, aktibatuta daukazu? Bai, begira. Eta bere azken urteetako Europako bidaia batzuk ikurtzen dira hor, batez ere puntu gorri batzuk Euskal Herrian ibili dala, nagusiki. Bai. Euskalduna da, baina Londresen, baimenarekin, eta, sekretu handirik ere ez dagolako, bideiatxo bat, Suitzan egontzan, Valentzia da hegoaldean egontzan, Viena ere bisitatu zuela, ematen du, Londresen egonda, baina hau gogoratu iten da, Google. Bai. Eta, bueno. Gordetan geratzen da informazio hori, Bai. Alderdi praktikotik egin dugu hau. Bai. Elbide labur batzuk, gogoratzeko errezak, astuza ez bazaizkizue, errepasatu sustatun, ikusi zuen kontrolak nola diran, batzuek utzi, nahi baduzue, beste batzuk zuzendu, baina igual jarraipen handikoak hau kokapenarena, nik hau mozteko esango nuke. Eta horixe gomendioa, gaurko saioa izteko, uste dut, ezta? Bai, ze azkeneko minutuetara iritsi gara, esan dugu ez iztu bizian pasatzen dela hemen denbora, Luisio? Bai. Honekin amaituko dugu. Eskerrik asko, beste ostegun bat gurekin egoteagatik, eta datorren ostegunerako zure asistentzia espero dute konfirmatzea, izango dalako finalaren, egunean behin finalaren bezperan. Hori da. Ondo izan, Luisio. Datorren aste arte. Ondo izan, agur.